bufoietara. Hemen gaude, berriro ere, la txula potra eta Oskar Estaniarekin. Ja, hasi gara, konfidantza osoarekin. Beintza, hasiko gara altu, eta begira. Hori garrantzitsua, lehenengo bultzada. Bai. Hori gertatzen da. Bai. Ez, baina ja, hirugarren programa dela nabaitzen da gaude Ekuadorrean, osea, gaude herrian. Nila etxean bezala, benetan. Bai, gertatzen da. Bai, eta gero, pues pena, hartuko dugu. Hori da. Agurra emateko. Txiste, bai, eta no, pues gelditu behar dugu, mintzakide guztian egiteko, Txistekide. Bai. A ber, gero, egon daitezke denboraldi gehiago, loratzen zer egin nahi dugu horretarako? Biluzi, jarri, biluzten naiz, Hori, ez dago gure esku, unibertsuak esan. Hori da. Ez dago gure esku. Baina, abundantzia sinestu behar dugu, eskatu behar da, proiektatu behar da, Bai. Hori da, proiektatu. Hori. Eta ez bada ateratzen, ez da dut. Beste gauza. Onartzen dugu. Zerbait ikasteko egongo da. Orain tokatzen bazaizu da, beste gauza hobeago etorriko delako. Begira, hau badakizue, justo hau, zerbait hobeago etorriko zait, pentsatu zuen emakumea hau berri honetan, ikusiko duzue. Ikusten duzue? Zegoen eskontzeko tipo batekin, tipoak ies egin zuen, unibertso, mesedez, eskatu, eta zerbait hobeago da nirekin. Hombre, emakumeak ez dakigu baino gizonak izango altuen zerbait hobeagoa egiteko. Hori fijo. Bueno, desagertu bat zen. Edo agian sekuestratu zuten, edo... Agian, nor zaki? Eta nora joan zen semea. Hori da nire galdera. Nora eta zergatik. Altzekien aitak. Nora zijoan, eta hau zegoen planeatua ze aita zegoen telenovela! Ez, igual maite minuta dagoena da semea. Semea, beste tipo batetaz. Eta ez du eskondu nahi. Eta egoera baki du aitak. Ni ez naiz eskondu zuk, aukeratu zuk. Eta, bale. Nire gustokoa da. Eta ama? Non da ama historia honetan? Ez dakit. Ni badakit. Bingon. Bingo! Ez que horako mamakin ja desestrukturau dago. Indonesiako hiri bat, Bingon. Bingon! Ama dago, Bingon. Oye, pues oso fuerte, baina bai. Bueno, da bere logika, ez? Bai. Aberastasunarekin zerbait izango du. Fijo. Eta ja antolatu dugula parafernalia guztia, pues venga. Dena hori kanapeak altzen dira pena. Claro. Ez, edo igual da dote bat, edo igual da bi familien arteko harremana, Bai. lurraldengatik eta, bueno, pues bai. Pues zure semearekin izkontzen ez bada, zurekin, eta geneukan enpresa mantentzen da. Total. Pilotizar legi, bai. Ja zegoen karatula Eta da igual, daukazu primo bat, baina azpilo zen izan behar. Karatula egin, ja logotipoa. Hombre, daukagu ja kamio guztiak horrekin. Claro. Nik uste horrelako zerbait dela, A ber, zaten duen gehiago, a ber. Ezkondu zen egunean, gizonak ies egin zuen, eta gonbidatu ezkontza bertan bera geratu zela azaldu behar esan ziren. Antzaten ez familik, pentsa ezin azat jotzuten, klaro. Igual ere, dekoro eta... Esan dugun ezkontza prestatzeko lanak, ez daki zer, trajea. Igual egon da jendea dietan sartzeko soinekoa. Oye, hori entzutu da askotan, en plan, jendea jartzen da, a ber, ekipo. Bai. Ezkontza baterako zintzara dietan jarri, ez ezkontza baterara joaten zara jatera. Ez, baina jartzen dira lehenago soineko sartzeko, gero ja... Pagaritas para aquí, Paquete chocolatero, iristeko momentu hori, argazkiaren 10 minutu, edo hori, lehenengo ordu bat. Gero hortik aurrera ja, duintasuna sobra. Bai. A ber, eramaten dute espartinak poltsa, eta kentzen dituzte Claro. gero joaten dira. Ni badokat, azkenengo eskontzan lagun bat zen bere lehenengo eskontza, orduan joan nahi zuen takoiekin. Eta izan nion, a ber, maitia, ez joan takoiekin, ez bat imazara inoiz joan. Ze ni egin duen hori behin, porque niri berez ikusten gustatzen zaizkit takoia, baina zerosoaz de cojones. Orduan ez dago inoiz takoiekin. Ez dira Sagitario takoia. Ez. Niretzatu nahi dut, beraino, ibili. Entrenatu behar da. Entrenatu behar da, baina eski baita ere, pereza ematen dut entrenatzea takoia. Oda, nik ikusi dituen takoi, yellow bat, hori batzuk, eta esan nuen, maravilla. Eta esan nuen, hau nire gradioa zuen egunerako, eta jantzi dituen,
Ordu erdira, semina, eta besteak jabrea hundi bat kendu nituen, eta por culo, ez ditut jarri berriro ere. Eta lagun batek, esan zidanean hau, esan dion, por favor, ez egin. Ez egin. Maite zaitu Ez ninduen entzun. Baina, ekarri zituen beste zapatilla batzuk, esan duzuna. Las manoletinas. Ez zuen aguantatu esta ceremonia. Bai. Esta ceremonia, zegoen oinutxik. Oinutxik, ez de gainera zen kalean, eta zegoen oinutxik. I ez como, joa, bai. Eskontza gauza, orduan normal, hori dena jendea horrelako sufrimentuekin eta beraiek bertan bera ustea. Ez. Hori izango zen, Siga la fiesta, constante pare. Zenbat esfortzu, Bai. orduan gizona, bere partetik, oso eskuzabala, oso bihotza. Sakrifizio bat. Sakrifizio bat, eta bueno, igual sakrifizioan neska gizuen. Bai, fijo. Baina, bueno, ere, badago emakume asko ziurtasuna dela bere atrakzion sexual handiena, Ziurtasuna. Bueno, gizon, baikote bat, ziurtasuna ematen duena. Bai ekonomikoki, bai emozionalki. Sugarradi, Bai, badaude asko, Bueno, orokorren emakumeak eta gizonak eta guztia, Bai, eta da oso inteligentea, hori. Niri gustatzen zaizkit, los guapos simpáticos, hori da. Hori da, katastrofe bat. Montaña rusa, katastrofe bat. Zure, horregatik apokatu naiz, Baina hori, ziurtasuna, dirua izatea, jakitea, izango ditu nire aurrak, etxe batekin, diruarekin, bidaiatuko dira, ikasketak. Karo, baina... Zerruka egiten duela? Bai, itxusia da, baina jardinero oso polita. Hori da, eta sukaldatzen du. Claro, Eta gero dituzte amanteak, noski. Claro, a ver, por supuesto. Neri iruditzen zait ongi, baina senarra ongi zaintzen baduzu. Osea, ongi egotea bera eta bera. Gutxieneko batzu, gutxieneko batzu. Neurri bat. A ver, perrerio, hori, ordenau. Zorrerio, dena. Zorrik gabe. Bai. Zorrak bai, zorrak ez. Zorrak bai, zorrik. Baina ez da hobeki zu izatea zure etxea, zure dirua, zure hau, zure bestea. Eta gero guapo simpatiko batekin joan. Bai. Bueno, hombre, baina hori da... Baina ere, eskontzia negozio bada. Bueno, claro, eskonta, ez nire ez nintzatek eskonta. Asko, esaten da, hori, gobernuetan eta duplicidad de puestos, baudela, eta askotan egia, ni nire etxea, zure etxea, baina batutan detein da una duplicidad de... Horregun gauden en el tiempo de la duplicidad de... Claro, movida bat da, bai. Hori ere, ez dakite involuzioaren gara nola moldatu beharko gineateke, edo igual, hori, bat, bi, hiru eta pum, aldatu dena batera, etxe, Ja. Aldaketa! Zona de confort. Zona de confort, ez que bestela etxe huts asko daude. Bai, hori egia da. Etxe huts asko, eta hori ere sartu digute idei hori, baina, bueno, ezakit, hori ere Euskal Herrian bagoaz pixkana ikusten, zein den formula egokiena. Bai. Baina, bueno, zorreria... Ez que hori individualismo bat ere izan daiteke, delikatua. Ez dakit, jasangarria den, edo hori eutxi izateko zenbat energia jartzen dugu. Ez que hori... Eta gero bikote, baina gero harremanak zergatik sortzen diren, hor ere badago beste hausnarketa sendo bat, Movida bat da, Irekitzen dugu meloi bat eta mende, Nik uste zuen kulpa dela, Ja! Ez que denetarik hitz egiten dugu, Da munduaren kulpa, dagoen bezala eta gu, daude hor, orduan xalbat telebizatik, bufoiak, baina hori ba... Pero badakizu bufoia nor zen korte batean. Niri gustatzen zait asko. Nik uste dut, Sagitario guztiak, bufoi pixka bat gara. garena. Eta nor zen bufoia? Erregeari... Grazia gehiene? Ez, egia esan altzuen bakarra. Bale. Eta igual erregea esaten, bufoi kabroia, eta ezurra bat botatzen zion, baina ez zuen hil, zergatik. Bere dignidadea ezin zen jeitsi bufoi bat hiltzeko. Baina bufoiak esaten zuen, egia. Eta besteak atrebitzen ez ziren esaten. Zuek zarete horrelako bufoiak, sincerizidioak? Baina, ez, gero eta... Nik uste dut ez garela sinceroa baizik eta esaten dugula hanka. Bai. Baten esaten dugu gauza eta... Nik uste eta momentuan zergatik esan dut, no me callao. Atatzen... Eta investigatzaileak garelako ere, igual besteek, inork ez du esaten zerbait, eta zerbaitek ere nik hori
esaten dut, eta gero, igual etzen egokia. Ni beti esaten dut ez dakit, imaginazazu ez dakit, pues hori, igual kuernos asunto batean, eta batean esatea zerbait hortaz eta, baina nahi gabe, oza, bari dagoela espiritu bat esaten. Aportatzea. Zergatik entute esan hori. Sagitario. Oiene. Bueno, esan behar diogu jendeari 3 Sagitario garela. Ez genekien hau, Genekien? baina horrela gertatu da, unibertsoak. Gero jarri egiten duzue, baina... Baina hemen gaude. Konspiranoikoak, Ez gara Tauro, ez. Ez gara Tauro. Eta ez gara... Eta hau, Virgo. Ez gara de Vigo. De Vigo ez. Koinzidentzia asko dira. Bai. Ez que gaude, vamos. Kausalidad batean bizitzen gara. Nik evidentziaren aurrean nire harima Claro. entregatzen dut jakintza honetara. Eta lanean guztia entregatzen duzu. Ikusten duzu? Bai. Bueno, dena. Badakizu noren entregatzen zuen ere guztia lanean? Tipa hau. Ara? Tipa bat, 16 lanbide zituena, eta kobratzen zuen beti, baina ez zen ezertara joaten. Tipa, ematen zuen, lo da todo. Hori Euskal Herrian ez dugu nahi. Hori nola izan daiteke. Venga, nahi duzu jakin, ez? Ni bakarrik ezagutu du, adibide bat, pues, madame bat, ez? Adibidez. Baita ere, ez? Osea, 16, baina berak 16 lan edo 16 lan... Osea, pues 16 langile. Hori, pues, putetxe batean, madame, ez duen lan egiten dute besteak. Gestioa, baina... Hori, bai, baina, bueno, hombre, gestio bat edo egingo zuen, ez? Osea, horrela ere... Amazen lan horiek bilatzeko... Kurrikulumak bidali, hori bai. Eta lan entrevistak, eta... Hori bai. Nik uste begira. 3 urtez eta soldatak kobratzen zituen, baina ez zuen inoiz lan egin 16 enpresa horietan. Enpresa jakin ostean, logikamente ikusi duten ez dutela inorentzat lan egiten, eta iruzurra zela. Eta badirudi, Txina eta ez dakiz herrialdetarako saltzaile moduan edo egiten zuela lan, baina, claro, inork ezin zuen kontrolatu hori oso ongi. Komertzialanetan edo lauzaletan zebilela eta ezin zudela kontrolatu. Ez dakit, estafa piramidale horrelako jerantzeko edo... Ez dakit nola funtzionatzen zuen. Edo igual badago fenomeno bat, kapitalismo dela, badodela lan asko ez direla. Bai, hori baita ere, gestio guztiak, ez? Gestio... Bai, hori berdian daudenak, eta orduan igual, kriston estruktura batean, igual daukazu, eta beste jendea zu bezalako lanak egiten badute, igual zurea egiten ez baduzu, konpentsatzen eta holako gauza bat izan behar da, Bueno, ematen du hori, hartzen zituela lanak eta gero etzela baten botatzen zuten, baina beste bat hartzen zuen, alegia. Batek euskaldunek esate dute, lanik egin gabe bizitzeko lan asko egin behar da. Bai, eske... Lanik ez zuela egiten ni ez nagoa, ez zuela egiten esaten zuena. Hori da. Hori da, txuletak egitaren modu berean. Ni askotan... Ikasten nuen. Bai, ni askotan betxatu dut. Eta oroitzen naiz nire denboran, batzuk sortu zuten horrelako kimailu bat sortzen zutela informazio guztia ezakizepin ganilloan eta egiten zuten ezakizer badakizer. Digo, joder, eske, sartzen duzun denbora hori egiteko, ematen dizu denbora ikasteko ikasi behar duzuna. Ez duzun bat denbora egin behar duzun tekstuak irakurri, esan, grabatu, jarri, ezakizer, frogatu, badakizer. Eta urduritasuna? Flipaz? Eta hori, estres hori. Bai. Baina egia da hor badela karrera alternatibo batzu. Claro. Ikasten genuena normal, pues hori, artistak, lo justiko egin da moldatzen gara, bestea dira, presidente del gobierno, inteligencia... Bueno, ni nintzen enpollona bat, Bai. Bai. Ni nintzen... Hori Sagitario gara
konozimenduaren signoa, hombre. Derecho, historiaren, medizinaren signoa gara, gu gara estudiosoak, Bueno, ni justo excepzio bat behar du beti. Ez, badaude bimota, bat. Ni bigarrena. Bai, zentauroak, badago bat dela Kiron bezala da, Jaungoikoen medikua. Eta zen jakintxuena. Zentauroa, hori da... Bai, zentauro, bai, hori gure signoa, bai. Baina gero zegoen, pues hori, orgiaren zentauro. Dionisio, como tu por aquí, venga, ahora! Bi daude. Ez que nik uste Sagitario da horren nahasketa baita, bueno, hau bihurtu da astrologia programa bat. Nafarroako astrologoak. Baina egia da, badauka alde bat, como kaotikoagoa, ez dionisiakoagoa, hori da. Eta beste bat, como, ez, nire esaten dut beti nagoela oso eroso, nire kaosaren ordenean. Osea, nik behar dut, como ordene guzti, baina nire kaosaren barruan. Osea, pertso bat kanpotik beti ikusten no, como oso kaotiko, eta netan nik ez dut horrela ikusten. Eta ezagutzen baldin behar duzu, benetan da, como, baina bai. Ni hori, astrologia asko hitz egiten. Esaten dut, astrologo Lucas. Hori ere esan zuen tipa hau. Hori ere esan zioten tipa honi, astrologo Lucas. Eta bota zioten lanbidetatik. Hori da fundamento, es que no lehengo hori bi euskal. Baina da jakintxua, Jakintxua. Zer dirua erabazizu? Begira, lehen ere eskuntzetaz ari ginela? Ez esan barzen Hombre, es que, hola, ze mundu, ze fundamentu fundamentu gutxi. Hombre, enpresa egiten duna gaixo eta saltzaia asiako eta saltzeko txintu eta ze fundamentu da. Baina hori da konfinamendua bezala, bapaten jende guztiak gelditu ziren lanik gabe, eta nor lan egiten zuten? Zein, youtuberrak? Konfinamendua, nor lan egiten zuten konfinamenduan? Medikua, Polizia, osea, bueno, hori ez dakit, hori ez dut genuen behar, geneukan, oza, den guztiok etxean. Etxean hori egia da. Eta ez genuen atera nahi. Baina nor gelditu ziren, hori. Interneteko jendea, saltzeko, hori, pues behar. Bueno, irakasleak ere, online egiten zuten. Ezakit zer badakizan. Eta hori, ikusten zen, nor dira behar, bai. Importantena. Bueno, sortzaileak geratu ziren lanik gabe, baina benetan asko, hori da, esan behar duzu, lan eta kobratu gabe, baina egiten zuten aportazio izugarriak eta gehien kontsumitu zena, izan zen kultura. Bai, hombre, nire kalean egon zen egunero saxofonista bat, eta gero enteatzen zen La Pamplonesakoa. Hemendik, bidaltzen dizkiot eskerra guztia. Hori da. Eta egiten zituen, 3 edo 4 tema, eta beti bukatzen zuen reaurrekin. Eta guztia alde zarrean bizitzara? Ez, erretxapean geunden. Vale, bueno. Eta reaurreo, eta zen, unkigarria, egun batean ACDC-ko abizti bat, apilaren 20an, celtas cortosena, 20 de abril, claro. Lan egin zuen, eta gero zer da oinarrizkoa? Bai, claro. Hori batzen zuen zerbait, bera eta globoko jendea. En fin, bai. Euskal Herrian orduan hori, ez? Pues ez. Pues tipa eta bere senarra, dira susmagarriak, biak. Bai. Pues nada, a tope, horrela dijoa. Kapitalismoaren... Buskabidas. Orduan, Euskal Herrian kapitalista gara edo zertan gaude. Bai gara. Oso, batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroan ere baina pizkaba gutxiago. Eta iparralde ere, ja beste... Gutxiago. Jo, eta sozialismo, en fin, baina hori joango gara begiratzen, ez? Bai. Espiritualidaderekin batera, pues hori orain pizkana, ez? Joango gara revisatzen, bai. Gure kapitalismo tasuna. Kapitalismo amable izan daiteken, ez? Kapitalismo... Zaintza... Aldago kapitalismo amable edo kapitalismo beti desatsegina den. Hau ez, desde luego. Hau ez, Tramparena ez, tramparen... Hau atsegina zen, berentzako. Claro, aventura batean bizi ziren. Galderio zu, nola bizi zara zu kapitalismoa? Erregina bezala. Lantalan. Claro, 16. Lantalan. Oie, eta gaurko zer ekarri diguzu? Oskar Antoke gara? Ai, kapitalismoa, orain ari garela, ba. Horri buruz? Bueno, bai, eske horrek 16 lan zituen, eta etzi joan lanera. Eta ni, Euskaldun eta alternatibo hon bezala, 16 lan nituen dena batera egiten nituenak.
Zure una zara, hombre orkesta. Gutxi gora bera, farandulan eta orain zer gehiago, gitarra jo, Euskal Kantu Zalen elkartea, bertsolaritzan ere bai bide batez. Horietako lan bat zen DJ. Ni hori ba, hor ikusi nituen aukerak, posibilitateak, eta hasi nintzen DJ, eta Euskaldun, barneko Euskaldunak zentzen, ze aiai, ze fundamentu dekoi, ze musika, zarta jotxa, pum, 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 pum. Baina ze DJ mota? Hasi nintzen jausarekin, eta hola. Ze ondo, eta jarraitzen duzu? Nikolet, eta no problem, eta bueno, izan ziren nire unibertsitate, eta bueno, orain jarraitzen dut, evoluzioan ikusiko zen baino. Baina, orduan, baino iritsi zen garaia, horrekin hasi nintzen, eta derrepente herritako festetan aukera izan nuen DJ izateko. Bai. Eta orduan, pum, eta derrepente jarnezaken musika handik eta mendik, eta bakarrik patxanga jartzen zen leku horietan, jartzen nuen denetarik. Orduan, deskubritu nuen festetako nintzen inguruan lehenengoa gainera, inorketzekin ez da zer egiten nuen, DJ. Orduan, lehenengo urtea izan zen, Bai, ze ondo. Musika jarri, baina gero hasten da oraingo kapituluaren izenburua, eta da DJ baten traumak. Zein da traumarik handina, ez beti esaten da, kapitalismoa bezala, zuk ematen duzu hau, eta jaten dute. Orduan jendea, hasi zen hartzen kantak altzizkidatela eskatu. Orduan hasieran zen edukadoki eskatzen. Eta gero, orduan. Bota zuten zure maila? Inoiz ez behira, justo. Pues eski jatu. Baina horrela zurea da. Ez baina, eski gertatzen da hori. Baina horrela. Gainera, kuadrillari gabe, edo kuadrillan aguantatzen ez zuen jendea, noren gana etortzen zen hitz egitera? Nere gana. Orduan, sistema bat, DJ-ari kantak sobornatzeko sistema. Bat, neskafinaren sistema. Kuadriako neskafina, Kuadriako neskafina. Oie, oso guai, ariztara egiten, alduzu jarri alaitzetan maider. Hori zen zaila batzutan, Katxarro neska batekin. Orduan hori zen, baina hori ikasi nuen ere, ezin zuela nire integridadea, De hecho, hori egiten nuen sistema bat, eta zen, neukan patxanga, baina ez nuen jartzen inoiz edo Bisbal, eta hori, kaso de apuro, de rompase, baina ez nuen inoiz jartzen. Eta, behin uste dut jarri nuela, hori zen sistema bat. Beste sistema zen, sistema de la visio, bera bazekien, bai? Etortzen zen eta esaten zuen, aizu, inor ez da dantza egiten ari, Jartzen baldin baduzu, Shakira ikusiko duzu. Esaten zizuten, Hola, Horain esaten bezala, literal. Literal. Hori zen esaldia eta sistema. Dira espektatibak. Visionaria baina hori, zuen dantzaik egitu, eta berak ikusi zuen, inork ikusi zuen, berak ikusi zuen, eta bazeukan gainera giltza. Eta niri oparitzen zidan, argi eta garbi utziz, nire menosprezio, argi eta garbi. Baina, ez dakit asko zobeagoa zen, makarrak etortzen zirenean, da etortzen ziren da. Ze mierda da! Hortza berri txarra, eta batzutan batetik. Berretara! Bai, ja, zeuden onaino, ja, zure musikarekin. Baina, hor denetatik jartzen nuen, eta nire gauza zen, baina etortzen zen, ikusi zuten, eta zen tortura bat, beti nezuten denak bere kanta. Eta okerrenak pasatzen nuena, ziren, jartzak euskal musika! Aurre egiten baldin banion horri, aurre egiten nion. Oso gogorra zen, orduan oso gaizki pasatu nuen. Orduan, aldarrikatu behar dut, mesedez, DJ norbait ari baldin bada musika jartzen, saiatu sartzen. Eta ez bazai gustatzen, Juan zen. It's alright. Inglesez is alright. It's alright? It's alright. Bari, onaino nire zen. Ja. No, ez galde hori, negarrez azten banaiz, ez pasako zen. Hobeto da Luciano bat izatea. Luciano.
kaixo, Luciano ni behin ikusi nuen esaten. A ber, neska honek ez dauka mutil lagunik. Kantatu. Ja. Bueno, eski igual, berdin da dijokia izatea. Beti egonduko da, neurri bat pasatzeko, Beti, beti etorriko, beti. Beti etorriko dela, eta portuko dela, bai. Orduan, galdera, kuriositatez. Zuek eskatu dizkio zuen noizbait kantak DJ-ari. Nik, orain ez dut gogoratzen baina, seguro baiet, seguro. Seguro. Nola ez. Pentsau, esaten dut, pizkat hausnartu. Bai. Fundamentori gabe, eta lotxari gabe, eta gero esate, denborak esan baina, nola esan nion hori, bueno, behin joan nintzen martxak lagunekin, eta joan ginen taberna batera dijoki oso afamatu bat pintxatzen zuela. Eta zen nire urte betetzea eta nire abilagunak ez zidela esatu zenteratzen, joan ziren, zorionak eskaztera. Carlos David Guetta. Oye, ponle canción del cumpleaños. Nora joaten dira hauek. Nire lagunak sabotaje deitu nien, ez? Ostia, nola eskatu berari una canción de cumpleaños. Ostia, ze ona. Moskorra zeuden. Claro. Geunden. Besterik gabe, aldarrikatuen mundua. Ez que baina hori da, boskorra daze. Ez que gauen mundua... Gaua oso gogorra da eta... Lan egitea gaua... Bai, movida bat da. Edo zara ez dakinon vigilantea. Eta zaude lasai, baina denetari garta daiteke. Ez, baina zaudenean fabrika batean, hor bakarrik eta bale. Hori, gau ez parrandan. Ez. Baina, parrandan bat zaude edo larrialdasunean ere. Bai. Hospitaleko larrialditasun batean ere, kriston martxa dago. Ja, bez. Herrian hausnartuko dugu gure harreman emozionalak nola dauden eraikita alkoholaren inguruan eta ze kalitatezkoak diren eta ze ondorio duten eta baina, igual goiz da horren inguruan planteatzeko, baina hor badago. Baina, bueno, a ber, gu artean, gure intimitatean, Sagitariok ez dugu problemarik harreman txartzeko, ez? Egin dut egiten baserriko izilenari. Eta gainera ni euskara jakin gabe. Claro. Nire kasuan, ni hasi nintzen harremantzen ongi, mozkortzeari utzien nionean. Ez que normalean, quiero decir. Osa, mozkortzean, nahi dut altzatu eta gutxi gehiago. Zesan dizu? Asko gustatzen zaidala? Bai. Ni askotan demasiado guai jartzen nintzen eta... Osa, gehiagi guai, super gustora. Ja. Bueno, goiz da... Oye, pues, baina oso interesgarria Sagitario batzuekin konpartitzea guztia, porque azkenean ikusten zu. Pues bai. Zure eromena dela pixka bat, bueno, ez da zure aukera unibertsuak eman dizu. Ez zarete zitutu noiz benka oso bakartiak Sagitario bezala. Bai, ez. Pues hori, igual gure artean egin behar genuke, pues, elkarte bat. Claro, mintzaketa, txisteketa, Sagitarioketa, ez? Eskara. Izan bako gara. Hortxe. Bueno, ekipo, pues guazen konparaketekin. Oye, astu zaidara jartzea berriro ere katxarra, pues jarriko dut ditut 20 minutu. Eta ja, porque claro, estela, egongo gara hemen. Nik uste dut egiten duena nahi duelako. Claro, nago hemen gustora, eta venga, 20 minutu, el lío. Bueno, konparaketak. Lehen, eta bai, logikamente, guazen ikustera. Bueno, informazioa ez, lehen guztia, egunkarietik hartzen genuen informazioa, eta aurreko programan ez, aurreko egin genuen nola bukatuko dugun ez, honekin nahiko... Baina ezkeren ere, egunkariarekin ibiltzen ginen horrela. Baina egunkari bat zen bat ordu. Zen momentu bat, eta ezen aldatzen. Eta horren mugikorrarekin... Baina internetekin aldatzen da, eta komentatzen dute, eta zu komentatzen duzu, eta hor galdaiteke denbora asko. Alegia manipulazioa heldu zen, orain jada manipulazioaren manipulazioa, nola baita esateko ba. Eta noiz dakit, baina utziko dut ere sekzioaren zako. Venga.
Perfecto. Ez dugu destripatuko. Perfecto. Perfecto. Nahi duzu sartu sekzioa orain? Ze total? Venga, sartzen baldin bada lío, pues al lío. Aprobetxatu behar Claro, momentum. Jarri du unibertsuak. Bai. Momentua da. Al lío. Bueno, pues sare sozialari buruz hitz egin nahi nuen, ez? Hain modernoa Gara. garen, Hain modernoa gara sare sozialekin eta bueno, zer da sare sozial bat? Hori lehenengo gauza, badakigu zer da? Bai, sare sozial bat justu hori naiz orain txikiekin lantzen, ez? Ze, karo, sare soziala izan duzu eta Instagram, internet, ez dakitzen, sare soziala da jendea zure inguruan dagoena eta zurekiko lotura bat daukana, harreman bat, ez? Eta da, zure gizarte honetan, elkarren mate hori, ez? Sortatzen den pertsona horiek dira, ez? Zure sare soziala, ez? Hori da, sare sozial mota bat. Vale. Hori da gertatu da, badago hitz bat lenguajean, ez? Esaten duena, parte batek osotasunaren izena hartzen duenean. Alegia, orain ematen du, sare sozialak daudela bakarrik hau bidez, ez? Eta ahazten dira, edo fokalizatzen da, indarra ematen zaio, hor eraikitzari sarea, eta ez beste leku batean. Eta, inkluso, gure burmuina, ja esaten duela sare soziala, lortu da hori, ez? Baina egia da, sare sozialaren definizio orokorra hori dela, baina egia da, realitatean buruetan daukaguna. Bai. Badago beste mota dela, zerbait informazio bat botatzea publikoan. Ez? Gero, eztabaida sortzen dituzte, eta gero horrekin konozimendu komunitate bat sortzen da. Hori da, sare sozial bat, definizio bat bezala. Hori kontuan hartu, orain dela 2000 urte, kriston sare soziala zegoen, betetzen zuela ezaugarri guztiak, egiten informazioa ematen zuten publikoan, ez zuten presentzia behar, osea da, sare bat, Alkate jaunak esan du! Zu ematen duzu informazioa eta hor gelditzen da, ez da egon behar. Eta ziurazki eztabaida sortzen zila. Eta da, badakizue Pompeian agertu dela 11.000 grafitiak. Ara. Ezen ekiten. Pompeia, alegia gure Iruña maitean, garai batekoan. Pompeia... Italiako Pompeia, ez? Ba, Italiakoa... Pompaelo, hau da Pompaelo. Hau da Pompaelo, hau da Berriozar, baina... Batena da Pompaelo. Pompaelo aldea. La cuenca de Pompaelo. Baina Pompeia italiakoa. Agertu dira, mantendu dira labarengatik. Eta esaten dute, ziurazki, Romatarren hiri guztietan olako fenomenoa gertatzen zela. Baina denborakin ez da gordetu ez, baina hor bai, batean hasi dira garbitzen hormak eta aurkitu dute jendea idazten zituen gauzak. Eta badaude 11.000 denetari, badaude hiriko politikoak bere kanpaina elektoral egiten zituztelako grafiti. Bota, no se quién, aukeratu, ez dakizte. Bai, tejesimo eta bai. Gero badaude ere iragarkiak, ez? Pompeia saltzen ditu... Pompeia hortzeak garbitzeko landareak. Ba, hori da, edo zein gauzak, edo putetxek, ez? Hemen dago zerbitzu guztiak eta dirua... Putetxe, hau da la leche. Bai. Zako zuten bere marketing marketinga, bai, noski. Gero ere badaude egozentristak. Osea, ni naiz Dominikus eta egon naiz hemen. Bueno, hori existitzen da, ez? Komunetan eta gaur egun. Bai, letrinetan asko ziren. Badago asko letrinetan. Bai, beti irabili dugu komunak txorradak esateko. Roman ere zu, plazatzen Claudius. XXVV3... Ja. Eta gero ere, noski, maitasunarena, ez? Ara. Eta gero, sexualena. Badaude, denetarik. Eta, adibidez, badago bat, grazia handia mandi dara, trip adibizor bezala, ez? Esaten duela,
tabernaria saltzen duzu ura eta gordetzen duzu ardo hona zuretzako, adibidez. Ez, pues hori da, praktikoa. Bai, zara, que jartzen ziezkioten horrelako diseinuak. Joan taberna horretara, badakizu zer dutuko den. Jarri beharra mugikorrean, zure pareta, txeko pareta, aldatzen da pixka bat. Claro. Eta gero, adibidez, insultoak, ez? Un klasiko, sare sozialarenak, ez? Adibidez, tertiuseri virgularen partez. Agure berdea zara. Agure berdea. Earra esan zidan. Agure berdea. Tor zure txeko paretaren jeiki eta venga. Bai, eta batean zegoen Dominikus anaia, bere anaiari maite zaitut, eta bere anaia, anaia, baina zen, Rufo baten etxean, osea, eta zu, pues hori, bi anaiaren arteko harreman zure txeko paretan. Edo beste batean, pues, zure begiak sutan jartzen naiz, eta naiz eta malkoak atera ez dira pizten, eta auzokideak, bi puntu, itxari dugu guk ez propagatzeko. Hablako gauzak. Eta malkoak atera ez dira itzatzen. Jartzen dira superpoetiko eta gero etortzen dira auzokidea, pues oye, lasarekin, a ver, etxean zaudete txorra jartzen. Repost. Ja itzaliko dugu guk zure fogositatea. Bai, eta gero bat zegoen bat, magrazia handia eman dira, a ber, non dagoen, esken ere presbiziarekin, bai, hemen, neska, agertzen da, kitarismo etxean. Osa, kitarismoren etxean, kitarismo ditzen zen... Familia bat, kitaritarrak. Kitarienea. Gizon bat, sudura handi batekin. Jartzen zen, neskak. Legalegin. Nire sakilak ez du ezer izaten zuekin. Horain, gizonin ipurtzen zuloak zuratzeko ditu. Agur, emakume tasunaren lilu. Grafiti moderna. Ai, ezin du jarraitu. Galdu zerbait. Baina, dago, parra egiten nirekin, ez usaten nirekin, nita, egiten gai da parra. Humore erromatarra. Nerdin zaino, bella. Bueno, ikusako Maitea, es que da oso gracioso. Eta bueno, pues hori zen, gertatzen zen. Vamos, orain gertatzen dena erantzekoa, baina etxeko paretan. Bai, hori da. Hor, zure prespiziarekin, ez zenuke arazorik izango. Ze primeran ikusiko zenuke. Pues hori da, tamainaren... Claro. Eta bukatzen du, artikuloa bukatzen zuen esaten, bakarrik, historia osoan egon dira sare sozialak komunikatzeko, beti, interakzio horrekin. Beti egon da interakzio hori, bizitzan, beti. Eta bakarrik egon da, garai bat, desberdina izan dela, eta izan da, zinema eta telebistaren garaia. Komunikazioa unidirekzional izan delako. Eta azkenean, sare sozialak, ezagutzen dutenak, beti egon dira, eta ez dira hain modernoak. Eta da, tradizioa. Interakzion horrenatik. Ni pentsatu dut, konparaketa bat, eta da, Pompeian grafitiekin pasatu dela, Iruñeko gurutzen parantzan, gurutzen ez gazteluan parantzan, euskararekin gertatuko dena, mantenduko dela labarengatik. ¡Ze hola! Claro, ostras, hori zenukan gordeta zela, bai patu du. Oso serio zegoen nahi, zer esatzen zailo. Euskal Herriaren... Osea, kasorik egin. Euskal Herria. Ni dizue parrez eta nio behar isinduko dira. Claro, daukat hemen. Emakume hauek, emakume hauek. Ez dute serio hartzen txolinak. Txontxongillo. Kaskarinak.
Aize Esan ona. behar dudala zerbait intelektuala. Claro. Bai humorea. Jo, pues ni ez dut ulertu esan duzuna. Ez dakiz zer den laba? Ez? Konta iguzu, claro, hori da Nik ere zurtoa. dakit oso ongi, baina laba da Iruñeko Gazteluen parantzan sortu den, orain dela denbora deixente, espazio berri bat, euskal kulturak eta izaerak lekua duena, eta ekintzak egiten direna, eta gauza asko egiten direna, eta kafetegi bat daukana ere plazan. Hori da Windsor ondoan dagoena eta... La Perlan ondoan, bai. Eta izan dute movida terrazaren gatik. Bai. Deitzen da Laba ditzen da, eta gero esan duzu, hormonetu direla labaren gatik, eta euskararekin gerratuko den berri. Ez dut hartzen txistea. Aize ona, Jakina aize da ona. konzeptualki hori da gauri bat. Claro. Oye, egiteagatik gure Nafarroari, Claro. Foia gauza ekartzeagatik. Claro. Eta Oso ongi, Oskar. Ari zara hemen, josten. Egin behar Menos mal zu zaudela. Bai, gaur bai, ze, aize atakea. Menos mal zuen dautela humorea jartzen. Haze Hau da, atakea, ze- haze be- atakea. familia- ese, programaren espiritua. Besteak grafitiei buruz dere perfiziarekin irakurtzen. Aize ona. Hartu zuen, hartu zuen. Únicos malquínicos. Etxean dengoenean, nahi, betorrik hori gabe etorri. Claro. Jarri dut lantilla lehenengoa, eta jartzen ari nintzenean, bigarren eta hostia, eta zer egin dudan presbiziarekin? Eta ditu, segetatu den. Beste apunteak eta... Sale hau. Asko zobe. Izan da oso ona, ekipo. Izan da, asko. Eta honekin ja, nik uste agurtu ezakegula ikuslegoa. Bai. Ze ja badute desente, nik uste egin dugula parra desente. Egin dugu ekarpena. Bai. Egin dugu gure ekarpena. Oreka bat mantendu dugu. Oreka Bai. bat mantendu dugu. Zin itxian. Payaso garela bakarrik ez? Ez. Filosofa garela. Be. Ez Ufoiak. Sagitario, gara, hau, zaldi, Bai, payaso eta filosofa. Claro, maravilla. Bai, bai. Yin yang. Bai. ze zortea. Bai. Pues listo, pues hurrengo programa arte. Venga. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.